Kaixo, gaur Rufiniren erregela azalduko dizuet, eta hasi baino arinago, jakin behar dugu zertarako balio duen. Orduan, Rufiniren erregela erabiltzen da polinomioak polinomio txikiago batzun biderketa moduan adierazteko. Bai? Orduan, polinomioak deskonposatzeko, igual hobeto ulertuko duzu horrela esaten badut, bai? Orduan, adibidez, badaukagu x polinomio bat, bai? Eta da, x berriru, ken 7x, ken 6, bai? Eta deskonposatu nahi dugu, bai? Jarri behar dugu, beste polinomio txikiago batzun arteko biderketa moduan. Orduan, lehenengo pausua da, Ruffini egiteko, polinomio honen koefizienteak kokatzea, bai? Orduan, hori baino arinago fijatu behar gara, maila guztiak ordenan badaude, monomioak ordenan badaude, hau da hirugarren mailakoa, gero bigarren mailako monomioa falta da, daukagu lehenengo mailakoa eta zenbakia, bai, 0 maila. Orduan, bigarren mailako monomioa falta denez, koefizientea 0 izango da, bai? Orduan, hasten gara, x berriruren koefizientea da bat, bai, ez badago ezer da bat. X karraturen koefizientea falta denez, 0 izango da. Xena da -7, eta zenbakia maila 0, -6, bai? Orduan, hartzen ditugu koefizienteak ordenean, baten bat falta bada honen kasuan, x karrataren kasuan, 0 jarriko dugu, eta ikurrak bebai, ikurrak hartzen ditugu. Orduan, egiten dugu horrelako marra bat, eta gure helburua izango da denbora guztian, azkenengo zutabean hemen 0 egitea, bai? 0 egitea. Orduan, hemen lortu beharko dugu +6. Bai. Orduan, ze zenbaki jarriko dugu hemen, honek +6 emateko, eta honek 0 emateko. Bale? Hori da gure helburua. Orduan, pista bat da, azken zenbakiaren zatitzaileak bakarrik jarri alditugula hemen. Bai? Zatitzaileak, 6-ren zatitzaileak dira 1, 2, 3 eta 6. Bai? Eta gauza bera, -1, -2, -3 eta -6. Orduan, pruebak egin behar dira, bai? Probatu batekin egiten baduzue, konturatuko zarete, ez duela hemen justu emoten, ez du 0 emongo. Birekin egiten baduzue, bez, irurekin, bez, zeirekin, bez. Bai? Orduan, egiten baduzue, -1ekin, bai, lortuko duzue. Bai, nik probatu dut jada, beraz, badakit -1ekin bai ematen duela. Orduan, lehenengo zenbakia jeitzi egiten dugu ona, bai, hau da lehenengo pausua, eta hasten zarete, bat bider -1, -1. -1 gehi 0, -1. -1 bider -1, +1. -7 gehi 1, -6. -6 bider -1, +6, bai? Beraz, ja, lortzen dugu lehenengo 0. Jarraitzen dugu. Orduan, zer egin dut? Jarri dute hor, zenbaki bat, eta hasi naz, jeitzi dut lehenengoa, eta zer, hau bider hau, eta jarri dut hurrengoa. Hor, bai? Gero batuketa, -1, eta berriro, -1 bider -1, eta hurrengora. Bai? Batuketa, eta moten dauenak berriro bider -1, eta amaierako zutabera. Bai? Berriro. Ze zenbaki jarriko dugu hemen? Nik egin dut, eta hurrengo zenbakia da -2. -2 ematen daube bai, hemen 0. Bai? Orduan, jeizten dugu lehenengo zenbakia, eta azten gara, bat bider -2, -2. -1, -2, -0. -0 bider -2, +6,
orain, minus iru bider minus bi, plus 6. Beraz, plus 6. Baina, urrengo zeroa eginda. Eta jarraitu behar dugu, lortu arte 0 eta zenbaki bakarra. Eta oraindik bi zenbaki ditugu, bai? Beraz, jaitsiko dugu urrengo zenbakia, eta hemen 3 bat lortu behar dugunez, 3 izango da urrengoa. 0, bai? Bat bider 3, 3. Eta 3 minus 3, 0 da. Hemen ja bai amaitzen da, bai? Daukagu zenbaki bat eta 0a. Orduan, zelan idatziko du orduan polinomio hau bestera batean? Gure emaitzak, bai, hau eta hau, jarriko ditugu hemen, baina ikurra aldatuta. Eta beti, x gehi bat, bai, lehenengoa, minus bat denez, gehi bat. Bigarrena, bider x gehi bi. Bider x keen iru. Bai? Eta hau kalkulatzen baduzue, bai, egiten baduzue x, bider lehenengoa, bat, bider lehenengoa, gero bigarrena, bider lehenengoa, bai, biderketa egiten baduzue, lortuko duzue berriro polinomioa, px polinomioa. X berriro, ken zazpi, x ken 6. Bale? Bueno, hau da guztia, espero dote ulertzea, eta, bueno, gustoko baduzue, eman like. Eskerrik asko.